Buen día, Irene. Buen día, egunon. Zer moduz esnatu gara gaur. Ondo, oso ondo. Lanera joateko gogoakin? Beti gogokin, bai. Gu ere gustora hemen. Egun zoragarri honekin, gustora etortzen gara bisitan Barcelonara. Egunero guztia eskertzen da. Irene, gaur zen moduz egin duzuelo? Ondo, gaur ez da gau txarra izan, ezin kexatu. Jaio berri batekin, ez da... Bai, batzutan zaila egiten da. Nekatuta jaiki eta entrenatzea jun, baina, bueno, batoz ja egun hobeak eta, bueno, gorputzare bai moldatu egiten da. Semeak 5 hilabete besteik ez ditu? Bai. Zure lehenengo egunak jaio eta lehenengo egunak entrenatzera etortzea eta entrenamenduekin jarraitza. Nolakoa zen ura? Hori, bueno, gogorra izan zen. Ze gaina lo gutxiten zuen eta, bueno, ume berri bat etxan eukitzak dakarren estres eta energi gastu guztia, nota hoite zen, eta nekatut etortzen nintzen entrenamenduetara. Baina, bueno, esan bezala, azkenen gorputzak, ezakit nola, baina buelta ematen dio horri, eta, bueno, dana primeran junda, baina arte. Txikitxoak ezagutzen du Legazpi? Bai. Hori bai. Honetan egon ginen, eta egon da, bai. Irene, zu munduko jokalaririk onenetakoa zara? Europako talderik onenean jokatzen duzu. Eta entrenamenduetara egiten duzun bide honetan, oinez egiten duzun bidean, inork ez zaitu gelditzen? Batzutan jendeak, badaki, jarraitzen gaituelako, badaki nor garen, eta ezakit animozko komentarioren bat, argaziren bat, eskatu didate. Egia da, naizela taldeko mediatikoenetarikoa. Orduan lasai asko etortzen naiz, taldekideek bai galdetu didate, baina oinez etorri zara? Eta bai. Ez da norma, horregatik esate izut, pixka raroa da, baina ezakit, gustatzen zait nahiago eta oinez bidea egin kotxez baino. Baina pike batek ezingo luke egin? Ezingo luke, ze gaina mediatikoki, mugitzen duten guztiarekin, ziren bi selfie izango ziren milaka. Eta guztiak ezagutzen dute pike. Irenez. Nire gustatzen zaite, hori ere bai. Gustatzen zaizu? Bai. Nahiagoen nire bizitza euki. Gustatuko litzai dake, kondizio aldetik, eta ez bakarrik diru aldetik, berdin edo antzeko egotea. Ze jendeak gehiago jarraituko luke, estadio handiagoetan jokatuko genuke, erresago izango litzateke neska gazteentzako ere bai futbolean aritzea, baina nahi anonimo bizitza hori lasai paseatzeko aukera izatea gustatzen zait. Duela 25 urte, Legazpin hasi zinenean futbolean, imaginatzen zenuen zure burua horrela, kazetarien aurrean elkarrizketak ematen? Ez. Zergatik ez? Enuen imaginatzen, ni erreferente gabe hasi nintzen, ez zegoen neskarik. Bazeuden, baina ez ziren erakusten. Ze gero jakin dut momentu horretan Ainorgak kopak irabazi zituela, eta etxetik gertuko taldea da. Baina momentu hortan ez ziren aldizkarietan agertzen, ez da telebistan, orduan eretzat ez zegoen jolasteko modurik. Baita ere Legazpin ez zegoen nesken talderik, bakarrik zegoen seniorra. 14 urte bete arte ezin ezan futbolean jokatu talde batean, eskola kirolak enduta. Orduan ezin nuen ez da imaginatu. Ezin zenuen bizi duzun honekin amestu ere egin? Ez. Ni gaina beti denik, disfrutatu indet. Eta disfrutatzen onaino iritsi naiz. Erreala, Atletik, Paris Saint-Germain, palmaresa ikaragarria da? Bai, gero hola biratuta, Realetik Atletika pasan nintzen, gogorra izan zen aldaketa hori, niretzat eta zalentzate bai. Baina, momentu horretan handitzeko helburuarekin jo nintzen. Ze Atletik baldi gairabazteko aukerak zituen, Realak ez. Saiatuko naiz, hortarako gai naizen. Eta horrela izan dira pixkan dere mugimendua. Gero Parisare bai, pixkateru helburu horrekin. Gai izango naiz, han jokatzeko, munduko nenekin jokatzeko, goazen probatzera. Ez gelditu nahi nire etxean pentsatzen hau egin izan banu, ze gertatuko zen. Eta, Paristik Barcelonara? Egia da 5 urte eman nituela Parisen, denbora
desente, gauza on askorekin, baina, bueno, aldatzeko momentua zala uste nuen, eta aukerak ikusita, Europako txapeldunak deitze izu, nik uste torre bai beste handikap bat dagoela. Bide guzti horretan izan dituzun zailtasunik handienak zeintzuk izan dira? Nik uste zailtasun gehienak diala txikitan. Azkenen futbol tale batean jokatzeko aukera ez izatea, aukera guztiak hilda daude. Ze hor, bidean neska asko gelditzen dira. Ni, buru gogorra naitzelako eta gauza bat nahi dudalako eta gero nire gurasoak bai atzetik egon dialako. Eta gero, kalean neska bakarra izatea, gauza batzuk bai entzun behar dituzu. Komentario desa atseginik? Bai, eta gero, azken bakarra izatea beti, arraroa eta zaila da batzutan. Eta gero, talde batean egon da, jarrealan egon da, talde guztietan gertatzen da, eta oraindik ere, ez zaude lehenengo mutilen taldean. Orduan beti daude gauzak eta hau zergatik. Baude egoerak nun ez dira erosoak, eta arrazoi bakarra emakumea izatea da. Ona da, emakumezkoen futbolak begiak jarrita izatea gizonezkoen futbolan, edo emakumezkoen futbolak bere bidea egin behar du, bere kabuz? Nik uste gauza batzuk hartu behar direla, beste batzuk ez. Nik uste baldintzei begira aukera berdintasun hori egon behar dela. Baita ere uste dut gertuko harreman hori zaleekin nik uste mantendu behar dela, mutilekin guztiz galdu da, horregatik burbuja horretan daudelako, eta nik uste, kasu honetan, Bartzako zaleentzat positiboa dela gertutasun puntu bat mantentzea. Gauz, zu ere bizizara errealidade paralelo batean. Barcelonaren baldintzak ez dira zuen ligan beste talde batzuek dituzten baldintzak. Rayo Vallecanok uste dut, medikurik gabe egiten dituela bidaiak. Bai. Hori ikusita zer? Inpotentzia, ze azkenen behaiek dira baino gure ligan daude sartuta, eta guk lehen baino bizi izan ditu horrelako egoerak. Eta esaten zu, oainik horrelako egoera eman behar da? Ona etorri zianean gure medikoa atea zen, behaien jokalari bat esenatzea. Hortarako daude sindikatuak, hortarako ari gara borrokatzen. Batzutan, kritikak edo jaso daitezke, ze guk egiten dugu borroka privilegiozko egoera batetik, ze gaina, Barcelona, baina baita ere selekzioan gaude, beraz, kondizio honenetan gaude, baina badakigu jendearen egoera ez dela hori, eta hori aldatu nahi dugu. Nolakoa da, Irene Paredes, zelaitik kanpo? Lasaia, oso gertukoa, eta egia da gauza txikiekin, txikiez disfrutatzen dudala. Ama izan berria zara? Hori ez da gauza txikia? Ez. Luziarekin, zure bikotekidearekin, eta horren berri ere eman zenuen sareetan. Bai. Zergatik? Ez nuen pentsatzen, egia esan, ze ez ditut nire gauza pertsonala asko erakusten, baina uste dut hori positiboa izango zala. Gizartearentzat eta normalizatzeko egoera bat askotan ez dugula normalitzat hartzen. Eta horregatik. Irene, amaitu aurretik gure hurrengo bi protagonistei buruz galdetu nahi nizun, Almudena eta Marisa. Haiek izan ziren emakumezkoen futbolaren aitzindariak. 1971an Eibarren Ipuruan jokatu zuten emakumezkoen futbola debekatuta zegoen garaian. 50 urte pasa dira eta Champions txapeldunaren jokalaria den Irenerekin hitz egiten ari gara. Ze esango zenieke Almudena eta Marisari? Pena ematen dit, ez ditu dala ezagutzen. Baina, eskerrik asko indako bideagatik. Olako keinuak ez bazituzte egingo,
momentu horietan, ziur nago gaur egun ez ginela hemen egongo. Beraz, eskerrik asko eta ea ezagutzen ditudan. Zera eratuko naiz, gora eta bera noalako, pozik, triste, indartxu. Epe motzera, emakumezkoen futbolak lortu behar dituen helburuak zeintzuk dira? Gure mailan liga profesionala izatea eta taldeen baldintzak baita ere profesionalak izatea. Eta gero nik uste beste guztia datorrela pixkat gizarteak markatuta. Zorionez edo zoritxarrez. Gizartea aldatuta, kirola gizartearen isla da. Kirola ere aldatzen dijoa.